Gaur, prentsaurreko hau eman nahi izan dugu, administrazio euskaraz taldeak eta hizkuntza eskubideen behatokiak ondorengoak salatzeko. Nafarroako berezko hizkuntza den euskaraz, ikasi, lan egin edo bizitzeko eskubideak denena izan beharko luke. Euskara ama hizkuntza dutenena edo berriki ikasi dutenena. Atzerrian jaiotakoena edo hemen jaiotakoena. Beste kultura bat ere badutenena. Egoera sozioekonomiko larrian daudenena edo beste hainbat egoera eta izaera anitz dituztenena. Eta noski, Nafarroako iparralde zein hegoaldean bizi, Nafarro guztiek izan beharko lituzkete eskubide berdinak, jasotzen dituzten zerbitzuarekiko zein administrazioarekin duten harremanarekiko. Nafarroan euskara hizpide duten afera askok oztopoak pairatu eta epaitegietako bidean bukatzen dute. Eta hau, herritarren eskubideak ongi bermatzen ari ez direnaren seinale da. Urteak daramatzagu Nafarroako gobernuak herritarren hizkuntza eskubide, berdintasun, justizia eta lurraldearen kohesioaren aldeko neurriak hartu behar dituela aldarrikatu eta exijitzen. Urteak Nafarroako gobernuak herritarren eskubidetan oinarritutako zerbitzua ez dela behar bezala bermatzen esaten. Baina hau ez doa hobera. Eta argi ikusi izan dugu, hilabete hauetan, herritarren hizkuntza eskubideak are atzerago geratzen ari direla. Oinarrian errespetatu eta bermatu beharko zen gaia izan beharrean. Gutxitutako hizkuntza sustatzeaz gaindi, herritarren arreta eta segurtasun gaiez ere ari gara. Errealitatea ondorengoa da. Beste hainbat oztoporen artean, administrazio publikoan zerbitzua eta arreta ezin dute herritarrek euskaraz jaso gehien zuenetan. Arretaz ari garenean, ez garari soilik telefono bidezko arretaz, ez da zerbitzu jakin batez. Gutxiago edo gehiago, Nafarroako gobernuko administrazio ezberdinetan, zaila egiten da zerbitzua ematen den departamentuan euskaraz hartatuko gaituen norbait aurkitzea. Hori gutxi ez, eta zerbitzua euskaraz nahi dugula adierazi arren, askotan dokumentuak gaztelaniaz jasotzen ditugu. Zergatik, herritarrari arreta zuzena emateaz gaindi, askotan bestelako barne tramiteak ere egin behar ditugulako. Eta euskaraz ez dakien pertsonak kontrakatzean, ezinezkoa da herritarrak aukeratutako bertoko hizkuntzan zerbitzua bermatzea. Zuzeneko arretan, bertan ere, herritarren segurtasuna bermatzeko eskakizuna izan beharko litzateke. Adibidez, hizkuntza eskakizuna ezartzea Nafarroako segurtasun indar eta udaltzainei, edo larrialdi zerbitzuetako langileei. Beraz, herritarra muin izango duen zerbitzu bat eskaintzeko, beharrezkoa da zerbitzu horrekiko eskabidea jartzea. Eta herritarra egoki hartatzeko hizkuntza eskakizuna ezartzea ez da inondik inora diskriminaziozkoa lanpostu horietako hautagaiekiko. Lanpostuak behar dituen eskabideak betetzea baino ez da. Izan ere, herritarren eskubideak bermatzearekiko eskabide eta balorazioak egin behar dira, eta ez, lanpostura aurkeztu nahi diren ezaugarriei begirakoak. Oso lanpostu gutxi duten Nafarroan hizkuntza eskakizuna. Irakasleak enduta, Nafarroako gobernuko lanpostuen 89 inguru ez du hizkuntz profilik. Euskara meritu moduan soilik puntuatzen da osasun bidean eta foruzengoan. Azken hauek oso deialdi gutxi egiten dituzte. Gainontzeko alorretan ez da puntuatzen. Oposizioaren sistema erabiltzen dute, ez oposizio lehiaketa. Eta beraz ez da meriturik puntuatzen, hizkuntza jakitea ere ez. Horren arte eremu mistoan eta eremu euskaldunean puntuatu du euskara osasun bidea, baina epaile euskararen dekretuaren aurkako epaia eman zutenetik, eremu euskaldunean soilik puntuatzen du. Baina guztiz legezkoa da Nafarroa guztian puntuatzea. Hala ezarri du Nafarroako Kontseilua, Nafarroako Foro Komunitateko Kontsulta organo gorenak, epaia interpretatzean. Ez da arrazoirik ikusten frantsesa edo ingelesa baloratzeko adibidez eta ez euskara. Zina gainera Nafarroako berezko hizkuntza bat baita,
herritar guztiek baitute hizkuntza hori jakiteko eta erabiltzeko eskubidea. Baina eskubideak beti eta Nafarroa guztian puntuatzen ditu alemana, frantsesa eta ingelesa. Gainera ospitaleak eremu euskaldunetik kanpo daude, eta hietara eremu euskalduneko jendeak ere joan beharra dauka. Horren guztiaren ondorio da, adibidez, fakultatibo espezialistaren 293 lanposturen deialdia, hau da, sendagileren 293 postu betetzeko deialdia. Lanpostu horiek ez dute hizkuntz profili, eta ospitaleak eremu euskaldunetik kanpo daudenez, euskaraz da batere puntuatzen, eta bai ordea aleman adibidez. Bestalde, berezkiek eskatzen gaituzte eremu mistoko udal batzuetako zenbait egoere. Egozibarko udalak hizkuntz profilak kendu die hizkuntz profil elebiduna zuten lanpostu gehienei. Burlatako udalak ere gauza bera egin zuen lanpostu batekin. Hori ez dugu ongi ikusten, baina larriagoa da beste udaletan gertatu dena. Kasu honetan udaleko ongi jokatu dute, hizkuntz profila zehaztu dituzte zenbait lanpostutan. Baina gero epaileak edo Nafarroko administrazio auzitegiak erabaki horiek baliogabetu egin dituzte. Izur nagusik udala izan zen lehenengo kaltetua, gero Berrobeitiko udala, eta ondoren idazkarien lanpostuarekin Berrizarko eta Antsoaingo udalak ere bai. Eta euskaren legeak argi dio udalei dagokiela bere lanpostuei hizkuntz profila ezartzea, 17. artikulua. Iruñeko udalean ere egoera ez da ona, haur eskoletako zintzailea kontuan hartu gabe, lanpostu 97 inguruk ez du hizkuntz profil elebidunik. Euskaraz dakitea meritu gisa puntuatzeko beharrik ez du Iruñeko udalak, euskararen ordenantza aldatu ondoren. Horrengo gobernu taldea soilik 4 aldiz puntuatu du euskara 20 lan deialdetatik. 0,026 batean eta 3 aldiz 3 kasu horietan. Horretaz aparte, euskarazko 4 haur eskola ziren lehen eta hurrengo ikasturtean 1 eta erdi bihurtuko ditu. Euskarazko edabideak publizitate instituzionaletik kanpo utzi ditu. Euskara sustatzeko laguntzen diru kopurua nabarmen murriztu du. Elebitasunarekiko konpromiso gehienak zabatu ditu euskararen ordenantzatik. Euskarazko pailazoen emanaldia ere bekatu du. Enrique Maia Iruñeko alkateak euskararen ordenantzan hartzerakoan hauze izan zuen. Udalari euskaraz hitz egiteko eta hizkuntza berean erantzuteko eskubidea bermatuko da. Baina euskaraz dakitenei mugatutako lanpostu asko sortu gabe. Bi hizkuntza dakizkiten langile publikori gabe, nolatan bermatuko da hartzailearen borondatezko hizkuntza erabiliko duen administrazioa. Eta euskarazkakizuna duten lanpostua sortu gabe, nola erabilian izango dute herritarrek euskara, eta nola bermatuko da beti haiek aukeratutako hizkuntzan erantzungo zaiela. Uda Nafarroako administrazio publikoan egun dugun paradigma. Inork ez duela onartu nahi, herritarrei eskubideak bermatzen ez zaizkienik, baina lanpostu publiko horiei beharrezko hizkuntza eskakizuna ezarri ezean, nekez berma daitezke eskubideak. Horren adibide argia dugu, Nafarroko gobernuan lehiaketa edo lehiaketa oposizio bidez egiten diren deialdietan, euskara baloratzeko proposamena parlamentuan ez dela onartua izan. Gure ustez, administrazio publikoan herritarrei zerbitzu publikoa emateko eskakizuna izan beharko zen. Baina parlamentuan baloratzea zere hitz egin nahi ez denean, ezin da esan inondik inora herritarren eskubideak bermatzen direnik. Beraz, Nafarroko gobernuak giza eskubidea bermatzeari muzin egiten diolarik, deia egiten diegu herritarrei administrazio publikoan jasotzen dituzten zerbitzuetan euskarazko arreta exigitu dezaten. Eta bermatzen ez bada, kesa jarri eta beraien eskubideen alde borroka daitezen. Administrazioan euskarazko zerbitzua jasoari izateko herritarrak izan behar gara, erakundetako arduradunei gurean diren eskubideak errespetatzea reklamatu behar dizkieguna.